Bere biziko espioiak. Goizeko 7, Plaza Gorria, Mosku. Hauxe duzue Plaza Gorria. Ederra benetan. Baina, zer da hori? Beroa. Hau ere turistentzat prestatua da? Nik ez dut sekula ikusi orain arte. Eguraldia betzen ari da. Hau beroa. Batean berotzen ari da. Eguzki galda. Goizeko 11, Santa Monikako hondartza. Ito egingo naiz! Neuk salbatuko zaitut, Laztana. Baizera, ark salbatzea nahi nuen. Amar milako babes krema? Zertarako joan hondartzara beltzaran jartzeko ezpada? Kaixo, David. Enekien hemen zundenik, ara bai Margopolita? Ez, txarrada. Presionek blokeatuta nauka. Ze presio? Zera, arte erakusketa handia egongo da eskolan eta nire lanik onena aurkeztu nahi dut. Enekien erakusketak gogoko zenituenik nik izugarri maite ditut, batez ere arte erakusketak. Ba, ni inspirazio bila etorri naizona, baina... Bai, irudiari begiratu eta zer berezi hori daukan zerbait edo norbait aurkitu beharra daukat. Hau kasualitatea, ni neu izan naiteke irudi berezi hori, ez da? Claude, etzenuke dirua biltzen ibili behar zure ilepenagarri hori konpontzeko? Mandi, hau ustekabe desatsegina. Gustura jarraituko nuke elkarrira enka, baina Davidek modeloa behar du eta ni Mandi. Bikaina naiz modelo lanak egiten. Bai zera, baina ez aldio zuentzun esaten neu hartuko nauela modelotzat. Baina... Eta? Entzun, neskertzen dizuet eskaintza, benetan. Baina leheneko zer behar dudan erabaki behar dut. Ez dizuet denbora galarazi nahi. Zurekin denbora galtzeko presnago beti, neu izango naiz bere modeloa. Ez ba, neu izango naiz ez zu. Horixe izango naizena. Inola ere ez. Zoaz horrazkera hori egin dizuten zulosikinera. Eta zu hortzak arbitzera. Sam, Alice, ez duzu sinestuko. Davidek marrazki bat egin behar du eta posatzeko eskatu dit. Tira, ia eskatu dit. Orduan ez dizu posatzeko eskatu? Ez oraindik ez, baina eskatuko dit. Ia, zirraragarria da hori zuretzat. Bai, ezin errazagoa. Daviden inspirazio iturria bihurtu besterik ez. Tira, edertasuna gustuko du, beraz, hori egina dago. Izketaldia, unire natxoak bezain zozoa da gero. Ea ba, Davidek esan du sotiltasuna duela gogoko. Ez dakiz zer den hori, baina... Eskumuturra erabili eta kolpe bakarra jo behar duzu. Horrela! Kaixo, andereñoak. Aizu, Jerry, nork egin dizu erretratu hori? Gure agente sekretuetako batek. Artelanak egiten ditu sekretupean. Ez da harritzekoa sekretupean gordetzea? Entzun, ona zuen urrengo egitekoa. Mapan gorriz markatu ditugun eskualdeetan oso fenomeno atmosferiko suntxigarriak gertatzen ari dira. Bai Errusian eta bai Mexikon. Behar bada, Mexikora joan behar genuke. Jateko moduko natxoak daudean. Niri berdin dit noragoa zen, baina bertako emakumeek izan dezatela irudi bat. Ederki, matriosken irudia gustatzen baldin bazaizue behintzat pozik egongo zarete. Hawaira bidaliko gaituzu? Niet, Errusiera goaz. Da, baina ez kezkatu, ondorniturik joango baitzarete punta-puntako gailu harinekin. Ona nitrogeno urtuzko ahoko esprai izozgarria, zirimola 3000 hilele hor gailua, izpidun lentila pare bana, xiz, hau da, isa izpidun zaindaria, eta zuen gogokoena, UAITia. Bai, badakigu zer den, urazpian ibiltzeko tresna isila, da, Jerry! Zorionak, neskak, bikain ateratu zuen. Letrazopak egiten bai. Eta ez ahaztu gero azkena, NDO garrantzitsua. NDO, zer da? Nahikoa da oraingo. Harrigarria da muzki hori irentsi izana. Eguerdiko 1:20, Plaza Gorria, Mosku. Oraingoan Jerryri ahaztu
Ahaztu egin zaio esatea ipurdiak izoztuko zitzaizkigula. Tira, eta ni irudi bilan entorren. Hemen aurki dezakedan irudi bakarra izotz puskarena edo da. Posten nahi zuek ezagutzeaz. Bob nauzue, hemen izango zinetela esan didate. Jarri betaurreko hauek. Lasera aurkakoak dira eta izpi indartsuetatik babestuko zaituztete. Antza hori esatea ere astu zaio Jerriri. Ederki, zu kondo ezagutzen gaituzu, baina nola fida gaitezke zutaz? Bob alda zure benetako izena, Bob. Zuek bezala, erakundeko agentea nauzue. Eta Bob izatez nire kode izena da, zera burmuin oso berezia. Orduan, primeran ulertuko dugu elkar. Ongi, baina aitortu behar dut odeietatik datorren denatelako gai erregarri horrek tontotuta naukala. Agian lagun dezaket. Aiene, atzera eragin nahi nion ba. Bai harrigarria, pizten ere ez zaitut ikusita. Ez dut piztu, baina irelagin bat hartuko dut. Ederki. Orain Jerriri igorriko diot digitalki. Berehala erantzungo digu. Aizue, agian hori da Davidek nahi duena. Originaltasuna. Eta larruzko txano politorrekin posatzeko erregutuko dit. Superton eguzkitarako krema. Bai bitxia, Los Angeles kondartzan ikusi nuen horren iragarkia. Bero naiz bai, baina naiz sekula erreko. Arduragabe horiek ez bezala, Superton eguzkitarako krema erabiltzen baitut beti. Bai, zer duzu, Jerry? Dirudienez gai kimiko ugari dago zuen gaineko zeru horretan, Clover. Eta zerk eragiten du ba? Erradiaktibitate mailak adierazten digunez, zeragilea... Energia iturri bateko laser atmosferikoa da agian? Horixe bera, Sam. Jakin dugunez, laser horren indarra Alaskako kostaldean igartzen da gehien. Beraz, bertara joan behar duzue ikertzera. Berehala harrapatuko zaituzte gure misil batek. Zorte hon, anderinoak, ez kendu betaurrekoak, eta hurrengon arte. Arratsaldeko 3:20, Alaskako kostaldea. Bero ikaragarria da gero. It bi ezateko aireki eta mi errezait. Orduan isildu bengoz, eta hasi laserraren iturriaren bila. Hodei arteko zuloa handitu eta gu guztiok iskali baino lehen. Tira, goazen. Ongi, bagoaz. Eguzkitarako krema indartsu hori atera duena, kunea proposena aukeratu du gero? Bai, hain justu eguraldi fenomeno bitxi hau gertatzen denean. Zuzen zabiltza, Ales. Ondotxo sinkronizaturik dago. Ales, zain da temperatura zehatza? 43 gradu. 48. Ez, 54. Behar bada aldegin behar genuke berandu izan baino lehen. Berandu da jada. Ezin dut oina mugitu? Ez da nik ere. Galipota huozteko moduren bat egon behar du ba? Ai! Guazen. Egin salto. Hemen seguru egongo gara. Garbinago hori ez dela itxaropen izpia. Jerriri ahaztu zitzaion esatea eguzkia dugula etxai. Larri ibili gara. Hobe dugu laserraren jatorria aurkitzea honen atzean nor dabilen jakiteko. Jerry, ontzi azkarrik bai eskura? Bai, jakina.
Eta udarako jantzi sorta berririk baduzu niretzat? Ez, horrelakorik ez. Arratsaldeko 6, Ozeano Atlantikoa. Begira, ontzi horretatik dator. Oh, gustu honeko gaizkile baten atzetik abiltza gero? Gizonkote horiek gure alde bagenitu, bai ederki? Norentzat lan egiten duten aurkitu behar dugu. Kutxa horietan zer daramaten jakingo bagenu agian. Uaitia janzteko garaia. Estralurtar irudi honekin, inspiratuko aldut David. Tira ba, ez dut uste irudi horren bila da bilenik. Metalezkoa da. Kristalezkoa balitz errazago espiatuko genuke. Horretarako dauzkagu M-izpiko lentilak da. Krema poteak dirudite. Supertone eguzkitarako kremarenak. Orduan, supertoneren egileak nahasturik daude honetan? Horrek ez du zentzurik. Hain kezkaturik badaude eguzkiaren izpi arriskutsuei aurre egiten, zergatik zulatu ozono geruza. Ah! Korri neskak! Hobeto esan igeri! Ahualika pila? Orain badakit nola sentitzen den sushia. Uste nuen harrapatuko gintuztela. Sushi egozia bai honela sentituko dela. Horri arraina esaten zaio, besterik gabe. Nahi duzuna. Aizu handikote! Motelako jarriko duzu lanpara hori? Guztiz lehortuko nau eta gainera azalik gabe utziko nau. Kaixo, andereñok. Enuen bisitarik espero itxazabalaren erdian. Eguzkitzu nauzue. Eguzkitzu? Ez izena da eguraldi iragarpena. Supertoneren supermodeloa zarazu! Baina nola iritsi zara honaino? Tira, karrera luzea egin dut nire lehendabiziko koroa irabazi nuenetik. 85ko Miss Brontze titulua. Edertasun erregina ere bazara? Nahikoa da, nitaz. Esaidazuen hortzuk zareten eta zergatik zabiltzaten hemen kuskusean. Zuk esaiguzu zergatik ari zaren ozonoa zulatzen. Egia esan, eguzkia aterarazteko modurik errazena zen. Eta zenbat eta beroago, hainbat gehiago saltzen da nire krema. Buru argia eta edertasuna bat eginik. Eguzkitarakoaren erregina maltzurra zara. Maltzurra? Ni maltzurra banaiz, nola deitzen diezu belztuna zazu enpresakoi? Kalean utzi ninduten zantarraiei! Benetan latza da hori eguzkitzu, baina egunen batean gainditu beharko duzu. Sekula ez, mundua ikaragarri beltzaran jartzea nahi dut. Eta zala salbatu nahi baldin badute. Nire eguzkitarako krema garestia erosi beharko dute. Zorionez, iaia bete dut nire helburua. Laserra 110 baino ez dut erabili orain arte. Eguna amaitzerako indar bete-betean jarriko dut. Ez dut negozio makala egingo. $1 poteko. Barkatu, baina diru zorroa ahaztu zait. Bruce, Sly, atera espioi hauek nire itxasontzitik oraintxe. Eta betiko. Aizu! Juhu! Itxasabalean utziko bagaituzu, arraunok beharko ditugu. Nizu banintz, txalupan duzuen zulo azkeskatuko nintzateke gehiago. Txalupa honetan ez dago zulori. Ez, batez, 2 zulo daude. Esan sukaldariari mesedez, barazkilea naizela. Ez da zuretzat, marrazoentzat baino. Zer diozu?
Bi txuletatxo ez dira nahikoa marrazoak asetzeko. Ez, baina bi txuletatxo eta 3 neska kuskusero segurazki bai. Guztiz etxiturik nago. Eguzkitzu ez da nik espero nuen modeloa. Idolo eroriaren fasea gainditzen duzunean lagunduko mesedez zuloak estaltzen? Zergatik ez dugu kutsa hori erabiltzen zuloa estaltzeko? Ideia bikaina, neuk hartuko du. Oi! Ales! Lagundu, lagunok! Mil esker, arrain jana nintzela pentsatu dutune batean. Ai! Gutxi falta izan da 3 izateko. Ez gara inoren bazkaria izango. Beste bat arte, txikiok! Antza, laserraren indarra gero eta handiagoa da. 140 dago eta gora doa. Ez dugu denbora askorik. Ez aldizuet esan ergelalakok, neska espioi horiek behingoz garbitzeko. Hala egin dugu. Orduan, handatozenak haien mamuak dira. Ez ditut gogoko mamuak. Zuek bezalako ederrinozoak dira, ni bezalako genio ederrei ospetxarra ematen dietenak. Garbitzazue oraintxe bertan! Hemen datoz eguzkitzuren gizona! Laserra 160 dago. Ez, 70-an! Azkarri bili behar dugu! Txalupako zuloen gatik. Eta hau okela ustelaren gatik. Gauzako betuz doaz? Eta hau zera neugatik da. Gogoko dut gaizkileak bidetik entzea. Egaz egitea nahi? Orain zer, 180 dago. Ea ba, eguzkitzu geldiarazi behar dugu nola edo ala. Ez dut usteari begira laserra itzaliko dugunik. Ez, baina behar bada atzera begira jardezakegu izpi hori. Clover, jaitsiko gaitu zuretara kutxetako tapaki bat hartzeko? Oraintxe bertan. Aizu, setatia zara gero. Mil esker, orain ahalik eta gehien hurbildu behar gara laserrera. Jerrik hau ikusi izan balu, arro egongo litzateke gutaz. Handikaina andereñoak, oso arronago zuetan. Bai morroi bitxia? Jerry, nola urkitu gaituzu? Kaixo, neskak, eskerrak betaurrekoak gordetutu zuen. Bilagailua jarri nien, laguntzarik behar bazenuten ere. Errusiatik onaino etorri zara guri laguntzera bakarrik? Zoragarria zara, Bob? Horixe da Boben lana, Ales. Horra eguzkitzu, marrazoen artean. Eguzkitzu, zure aurpegia. Urtzen, ari zara? Bai,
Urte gehiegi eguzkitan, baina modelo lana dagoenean egin beharra dago. Zoazen lekuan ez da modelo lanik izango. Eta entzun, makillajeak, ezin du zure benetako izaera eskutatu. Horrego gorarazten dit eskolara itzuli behar dudala. 10:05 gutxi, Beverly Hillseko institutua. David, benetako nia nahi duzu, ona. Kaixo, Clover, galdu egin duzu, beraz ospa. Entzun, David, hasieran zuretzat posatu nahi nuen, zera ba, gogoko dudalako. Baina zu zerbait errealagoa nahi zenuen eta horregatik etorri naiz, baina orain berandu da eta guztiz zeran nago. Zapusturik? Bai, baita ni ere. Edo norkuler dezake sentimendu hori. Horize da pintatu nahi dudan irudia. Bai? Mandi, zurekin ez dute zer, artea da. Mil esker ulertzeagatik. Egon, David, ni ere zapusturik nago ikusten. Zertan nago eroturik, neu naiz behar duzun irudia. Bere biziko espioiak. Goizeko 7:00, Plaza Gorria, Mosku. Hauxe duzue Plaza Gorria. Ederra, benetan. Baina, zer da hori? Beroa. Hau ere turistentzat prestatua da? Nik ez dut sekula ikusi orain arte. Eguraldia aldatzen ari da. Hau, beroa. Batean berotzen ari da. Eguzki galda. Goizeko 11:00, Santa Monikako hondartza. Ito egingo naiz! Neuk salbatuko zaitut, Laztana. Bai zera, ark salbatzea nahi nuen. Amar milako babes krema? Zertarako joan hondartzara beltzaran jartzeko ezpada? Kaixo, David. Enekien hemen zundenik, ara bai Margopolita? Ez, txarrada. Presionek blokeatuta nauka. Ze presio? Zera, arte erakusketa handia egongo da eskolan eta nire lanik onena aurkeztu nahi dut. Enekien erakusketak gogoko zenituenik nik izugarri maite ditut, batez ere arte erakusketak. Ba, ni inspirazio bila etorri naizona, baina... Bai, irudiari begiratu eta zer berezi hori daukan zerbait edo norbait aurkitu beharra daukat. Hau kasualitatea, ni neu izan naiteke irudi berezi hori, ez da? Clover, etzenuke dirua biltzen ibili behar zure ilepenagarri hori konpontzeko? Mandi, hau ustekabe desatsegina. Gustura jarraituko nuke elkarrira enka, baina Davidek modeloa behar du eta ni Mandi. Bikaina naiz modelo lanak egiten. Bai zera, baina ez aldiozu entzun esaten neu hartuko nahuela modelotzat. Baina... Eta? Entzun, neskertzen dizuet eskaintza, benetan. Baina leheneko zer behar dudan erabaki behar dut. Ez dizuet denbora galarazi nahi. Zurekin denbora galtzeko presnago beti, neu izango naiz bere modeloa. Ez ba, neu izango naiz ez zu. Horixe izango naizena. Inola ere ez. Zoaz horrazkera hori egin dizuten zulo zikinera. Eta zu hortzak arbitzera. Sam, Alice, ez duzu sinestuko? Davidek marrazki bat egin behar du eta posatzeko eskatu dit. Tira, ia eskatu dit. Orduan ez dizu posatzeko eskatu? Ez, oraindik ez, baina eskatuko dit. Ia, zirraragarria da hori zuretzat. Bai, ezin errazagoa. Daviden inspirazio iturria bihurtu besterik ez. Tira, edertasuna gustuko du, beraz hori egina dago. Izketaldia, unire natxoak bezain zozoa da gero. Ea ba, Davidek esan du sotiltasuna duela gogoko. Ez dakiz zer den hori, baina... Eskumuturra erabili eta kolpe bakarra jo behar duzu. Horrela! Kaixo, andereñoak. Aizu, Jerry, nork egin dizu erretratu hori? Gure agente sekretue. Bob alda zure benetako izena, Bob. Zuek bezala, erakundeko agentea nauzue. Eta Bob izatez nire kode izena da, zera burmuin oso berezia.
Orduan, primeran ulertuko dugu elkar. Ongi, baina aitortu behar dut odeietatik datorren denatelako gai erregarri horrek tontotuta naukala. Agian lagun dezaket. Aiene, atzera eragin nahi nion ba. Hau, beroa. Ito egingo gara! Egiten du! Bai, harrigarria. Pizten ere ez zaitut ikusita. Ez dut piztu, baina irelagin bat hartuko dut. Ederki. Orain Jerriri igorriko diot digitalki. Berehala erantzungo digu. Aizue, agian hori da Davidek nahi duena. Originaltasuna. Eta larruzko txano politorrekin posatzeko erregutuko dit. Superton eguzkitarako krema. Bai bitxia, Los Angelesko ondartzan ikusi nuen horren iragarkia. Bero naiz bai, baina naiz sekula erreko. Arduragabe horiek ez bezala, Superton eguzkitarako krema erabiltzen baitut beti. Bai, zer duzu, Jerry? Dirudienez gai kimiko ugari dago zuen gaineko zeru horretan, Clover. Eta zerk eragiten du ba? Erradiaktibitate mailak adierazten digunez, zeragilea... Energia iturri bateko laser atmosferikoa da, agian? Horixe bera, Sam. Jakin dugunez, laser horren indarra Alaskako kostaldean igartzen da gehien. Beraz, bertara joan behar duzue ikertzera. Berehala harrapatuko zaituzte gure misil batek. Zorte hon, anderinoak, ez kendu betaurrekoak, eta hurrengor arte. Arratsaldeko 3:20, Alaskako kostaldea. Bero ikaragarria da gero. It bi ezateko aireki eta mi errezait. Orduan isildu bengoz, eta hasi laserraren iturriaren bila. Hodei arteko zuloa handitu eta gu guztiok iskali baino lehen. Tira, guazen. Ongi, bagoaz. Niri! Eguzkitarako krema indartxo hori atera duena, kunea proposena aukeratu du gero? Bai, hain justu eguraldi fenomeno bitxi hau gertatzen denean. Zuzen zabiltza, Ales. Ondotxo sinkronizaturik dago. Ales, zain da temperatura zehatza? 43 gradu. 48. Ez, 54. Behar bada aldegin behar genuke berandu izan baino lehen. Berandu da jada. Ezin dut oina mugitu? Ez da nik ere. Galipota huozteko moduren bat egon behar du ba? Ai! Betako batek, artelanak egiten ditu sekretupean. Ez da harritzekoa sekretupean gordetzea? Entzun, ona zuen urrengo egitekoa. Mapan gorriz markatu ditugun eskualdeetan oso fenomeno atmosferiko suntxigarriak gertatzen ari dira. Bai Errusian eta bai Mexikon. Behar bada, Mexikora joan behar genuke. Jateko moduko natxoak daudean. Niri berdin dit noragoa zen, baina bertako emakumeek izan dezatela irudi bat. Ederki, matriosken irudia gustatzen baldin bazaizue behintzat pozik egongo zarete. Hawaira bidaliko gaituzu? Niet, Errusieragoaz. Da, baina ez kezkatu, ondorniturik joango baitzarete punta-puntako gailu harinekin. Ona nitrogeno urtuzko ahoko esprai izozgarria, zirimola 3000 hilele hor gailua, izpidun lentila pare bana, xiz, hau da, isa izpidun zaindaria, eta zuen gogokoena, UAITia. Bai, badakigu zer den, urazpian ibiltzeko tresna isila, da, Jerry! Zorionak, neskak, bikain ateratu zuen. Letrazopak egiten bai. Eta ez ahaztu gero azkena, NDO garrantzitsua. NDO, zer da? Nahikoa da oraingo. Harrigarria da muzki hori irentsi izana. Eguerdiko 1:20, Plaza Gorria, Mosku. Oraingoan, Jerriri ahaztu egin zaio esatea ipurdiak izoztuko zitzaizkigula. Tira, eta ni irudi bilan entorren. Hemen aurki dezakedan irudi bakarra izotz puskarena edo da. Posten nahi zuek ezagutzeaz.
Bob nauzue, hemen izango zinetela esan didate. Jarri betaurreko hauek, laser aurkakoak dira eta izpi indartsuetatik babestuko zaituztete. Antza hori esatea ere astu zaio Jerriri. Ederki, zu kondo ezagutzen gaituzu, baina nola fida gaitezke zutaz?